Bueno, sistema honetan, 29. ariketako A-aren antzekoa da, eta arekin erabili duten metodoa, hemen ez dut erabiliko, eta erabiliko bestea, hau da. Lehen, endot, izendatzaileak desagertara zilelen, hiruren arteko MKT kalkulatuz eta bidertuz goiko ekuazioan, orain, engogun esango lehengo, hemen bakandu baten bat, edo ekizidoi, ordeztu, eta ordeztu ondoren MKT-az bidertu ingo dut. Vale? Aurreko metodoan egiaztapena egiten da X eta Y kalkulatzen direnean. Bueno, hemen, ordezten dugunean, geratzen denez bakarrik ekuazio bat X-az, X-aren balioak kalkulatzen ditugunean, orduan egiten dugu egiaztapena. Vale? Bueno. Lehen esan dut ere, bakandu behar dugunean, aukeratzea ondo zein bakaintzen dan, sarri errazten dau prozeso. Kasu honetan, X solte dagoenez, bakantzerakoan ez dugu lortzen zatikirik, hau da, X berdin 3 ken bi I geratuko zen. Eta I nahi balin badugu bakandu, izango zen 3 ken X zati bi. Bueno, daudena baino zatiki gehiago sartzea jokuan, nahiko inkomodo izaten da. Beraz, alde neurrian, bakantzen dugu ezezagun bat, bakantzerakoan zatikiak sortzen ez duena. Gazunetan, hemen X-a bakanduko du. 3 ken bi I. Eta betiko moduan, zeran gero etorriko garen hona, kalkulatzeko, I kalkulatzen dugunean, X-a kalkulatzeko, idazten dugu. Orduan, beste ekuazioan ordezterakoan geratzen da. Así con esa parte, bat zati 3 ken bi I, gehi bat zati I, berdin bat zati hogei. Ekuazio honetan, ditugu Iak ezezagunak izendatzaileetan. Eta inberona da, bidertu, ekuazio osoa bider, izendatzailean MKT. Izendatzailean MKT kasu honetan da biderkaketa. Orduan, bidertu behar dugu, dana bider MKT denez, biekotamen behian, MKT zein da? Hogei, bideri, bider, 3 ken bi I. Bueno, hemen ordena berdin dio, bidertzen daudenez, berdin da hogei bideri, I bider hogei, eta gero parentesia berdin. Orduan, danak bide hori ingo dugu. Orduan, jongo nazi pintzen hemen, zelan geratzen da. Vale? Hogei I, 3 ken bi I, zati 3 ken bi I, gehi hogei I, bider 3 ken bi I, zati I, berdin, hogei I, bider 3 ken bi I, zati hogei. Toren, simplifikatuko ditugu. Hori desagertzen dira, eta hemen hogei eta hogei. Orduan, geratzen den ekuazioa, izango da. Hogei I, gehi hogei, bider 3 ken bi I, berdin, I bider 3 ken bi I. Orduan, geratuko da berriro, bigarren mailako ekuazio bat. Hemen da, hogei I, gehi 60 ken berrogei I, berdin, 3 I, ken bi I karratu. Orain bai, bi karratu eskerraldean negatiboenez eskumara pasako dugu. Eskumaldean negatiboenez eskerrara pasatuko dugu. Eta garatzen da. Bi ikarratu, Iak dira hogei minus berrogei da minus hogei, eta hiru hauek ona etortzen diren eskentzen, minus hogei ken hiru, minus hogeita hiru I. Gero, gehi hirurogei. Berdin 0. Bueno. Hemengo balioak ezin ditugu deskomposatu. Ezin ditugu simplifikatu, ezin dira intenak zati bi egin. Beraz, zenbakiak hemen dituguna dira. Eta zenbaki horiekin formula aplikatu behar dugu. Vale? Beraz, I izango da. Minus B, hogeita hiru. Plus minus, erro, hogeita hiru berbi, ken lau bider bi, bider hirurogei, zati bi bider bi. Hai? Orain, kalkuladora hartu, eta joan kalkulatzen. Geratzen da,
23 plus minus erro, 23 berbi da 529, ken lau bider bi sortzi, sortzi bider 6 izango zen 48, beraz, 920, zati lau. Hemengo barruan dagoena da 49, beraz, bere erroa 7. Horrek emoten du, ondo goia zela. Hau da, olako zenbakiekin, erro barrokoa, erro zehatza emoten badago, bueno, aldugu pentsatu ondo goia zela. Beraz, I izango da, 23 plus minus 7, zati lau. Hau da, 23 gehi 7, 30, zati lau, 15 biren. Eta 23 ken 7, 16, zati lau, lau. Bueno, iaren balioak dira. Edo 15 biren edo lau. Eta hemen egin behar dugu egiaztapena. Ekuazio honetan, izendatzailetan ordezterakoan, 15 biren eta lau, ez duen ez zero emoten, iaren balio biak baliogarria dira. Eta hori, idatzita egon behar da hemen. Eta gero zer, behin jakinda x, kalkulatzen dugu i. Kaso dutengo parkatu i, kalkulatzen dugu x. X izango da, 3 ken 2 aldiz 15 biren. Hau da, 3 ken 15 minus 12. Beraz, soluzio bat, izango da, x berdin minus 12, i berdin 15 biren. Eta beste soluzioa, izango da, i laudanean, x izango da, 3 ken 2 bider lau, hau da, x ken sortzi minus bost. Hau da, beste soluzioa izango da, minus bost, i berdin lau. Eta horan emaitzen dugu. Oso importantea da, aurreko ariketan, eta betzi han, egin dugunez, hasieran hemen, bidertu MKT-erekin, eta ekuazio honetan x eta y agertu direnez izendatzailetan, x eta y kalkulatzen ditugunean egiaztatzen dugu hemen. Kasu honetan, egin dugunez ordeztu, eta geratu den ekuazioa, ebatzi dugun ekuazioa ia kalkulatzeko izan denez hau, iaren balioak baliogarriak direla egiaztatzen da hemen. Esanez, ordezterakoan izendatzailetan ez duela zero emoten. 15 biren ordezterakoan, ez da lau ordezterakoan. Eta hori egiaztapena egin ondoren, orduan kalkulatzen ditugu x-ak. Eta gogoratu, hemen ditugu soluzio bi, bikoteka doa soluzioak. X-aren balio bat, bere i-arenarekin. X-aren beste balioa, bere i-arekin.